Ben Hansel eta Gretel, etxe pobre baten. Aita eta ama ordearekin, jaten ari ziren. Aita gizara joa, lanera joan zen. Ama ordeak basora, eraman zituen. Ama ordeak basoan horrutzi zituen. Ogi apurrak bota txoriekin jolasten. Baina ogi apurrak ez ziren agertzen, txoriek jan zituzten eta galdu egin ziren. Gure anai arrebak basoan zeudela, ikusi zuten biek etxe bat zegoela. Txokolatezkoa zen eta pizkat pastela. Etxea hartu zuten merienda bezala. Sorginaren esklabu izan omen ziren, bati erratza eman ta bestea loditzen. Egunero goizean oi askoa jaten. Hansel trampak egiten ta Gretel garbitzen. Sorginaren etxetik joan nahi kalera. Eta Gretel joan zen plan bat prestatzera. Gretelek esan zion, zatoz ikustera. Gretelek bultzatuta, Sorgina labera. Ala bazan ta ez bazan, Sorgina erretzen, etxera joan ziren aberatzi izaten. Ama ta aita ordea ikusi zituzten, ama ordea bota ta konpondu ziren.